Araia, ekialdeko Lautadaren mendebaldeko muturrean, Gipuzkoa eta Nafarroatik heltzen ziren bide gurutzetan dago. Honaino heltzeko, biderik zuzenena, N1 errepidea da. Hemendik A3020 hartu eta herriraino helduz. Geografikoki, Urkila mendizerra eta Altzania mendien oinean, Aizkorri mendizerraren hegoaldean kokatuta dago. Kare eta Arearrizko mendi hauek guztiek pinakulu eta orratz itxura hartuz, erliebe ezin ederragoa osatzen dute. Lur hauen iragazkortasunak paisaia karstikoa, hau da, dolina, aitzulo eta leize ugari sortzen du, eta horrela, eskalada eta espeleologiarako pareta haundi eta lurrazpiko bide aproposak ditugu. Bere maldak aritz eta pago ugariz estalita daude, eta hemendik barrena murgilduz, bide zahar eta zidor ugarik ingurunea zaintzen ari diren menditontoretara eramaten gaituzte. Aratz, Umandia, Olano eta Aizkorritik zonaldeko bista zabalak ikus daitezke. Ia herriraino heltzen den baso zabalonek ingurune lauetan labore eta patata landatuta duten zelai eta larrekin bat egiten du. Horrela, herria mugatuz eta iparraldetik hegoaldera begira, herriak Zirauntza ibaiaren ibilbidea segiz, forma luzeska hartzen du. Gaur egun, ekonomia arloan, nekazaritza, abeltzantza eta industria batera ematen dira. Industriari dagokionez, hau herriaren eta N1 errepidearen artean dagoen poligono industrialean hedatu da. Inguruetan, historia aurretik gizakiaren zonalde honetako jabetzaren lekukotasunak daude. Kukuma, leizezulua, zein atxipi babesa, epi paleolitikoko eizaren lekuko ditugu, baita eneolitikoko txuriturri aztarnategia ere. Iparralde eta Ebroko herriberaren arteko pasabide eta komunikazio gune izanik, erromatarren konkistak eta ondorengo bere bizilagunen erromanizazioak Araian ere eragina izan zuten. Iruñako Opidunaren hurbiltasunak, Arkaiako iritskak eta Bordele Astorgarekin lotzen zuen erromatar bideak, Ilarduian, Artzanegi Baselizan eta Parrokiako Elizako hormetan dauden hilarri erromatarren lekukotasunak argitzen dituzte. Erdi Aroan, Araia Gaztelako koroaren eta Nafarroako erresumaren arteko liskarren kokagune izan zen, eta hori zela eta Nafarrek, 8. mendean, Araiako mendebaldean dagoen arkaitz garai batean, gaztelu edo lurraldeak zaindu eta begiratzeko dorrea eraiki zuten. Handik, ekialdeko Lautada osoa begizta daiteke. Bere zuaizti aberastasunak, behe Erdi Aroan zehar, mendietan kokatutako burdinolen agerpena ahalbideratu zuen. Bide batez, inguruan zegoen minerala ustiratu eta labeetarako zuaitzetako egurra erabildiz. Geroago, Zirauntza ibaiaren uraz baliatzeak, hainbat errota eta udalak berak gestionatutako 18. mendeko burdinola baten eraikuntzari bidea eman zion. Gaur egun, bere gabiaren aztarna besterik ez daukagu. Burdinola hori izan zen inguruneko industrializazio prozesuaren sustatzaile. Sortutako industria hauek burdinaren eraldakuntza eta laborazioan oinarriturik zeuden eta 70. hamarkadan makalaldi eta beherakada nabarmena izan zuten. Aintzina, herrigunea, udaletxe eta parrokiako elizaren inguruan kokatzen zen, inguruan sakabanatutako baserri batzuk zeudelarik. Gaur egun, gutxi dira aintzinako nekazal egitura hori mantentzen duten etxeak, eraikuntza modernuek hauen lekua hartu baitute. Herriko enperantzan, Asperreneko udalaren egoitza dugu. Honen barne, 10 herri ditugularik. 1771. urtean eraikitako etxe barroko honetako aurrealdean, Asparreneko anaiarteko armarri handia dakusagu. Plaza honetatik hurbil, 15. mendeko bukaerako San Pedro eliza dago. Honek oin planta errektangularra du,
eta burualde poligonala. Nabea nerbadun ganga batek estaltzen du. Dorrea aldiz, beranduagokoa, 1740 urtekoa da. Herriko mendebaldean, 18. mendeko Andra Mari baseliza topa dezakegu. Ermita honek, oin planta errektangularra, burualde zuzena eta luneto gangek estalitako 3 nabe ditu. Erretaula barrokoak jasokunde Ama Birjinaren irudia buru du. Inguruetan, Amamioko San Juan Baseliza ere interesgarria da oso. Izen bereko aintzinako herri baten parrokia eta herri horretako aztarna bakarra. Estilo erromaniko duna eta dimentsio txikiko eraikuntza hau, 12. mendeko Arabako parrokiak izan ziren adibide dugu. Hainbat eta hainbat urtetan, San Adrianeko tunela eta galtzada erromatarra, Gipuzkoa Arabako lautadarekin lotzen zuten pasabide naturalak izan dira. Hau, aintzinako merkatalbidea eta Santiagoko bidea ere bada. Hogeita 10 metroko altuerako zuloa duen Lalezeko bazulua, urak haitzean zabaldutako tunela da. Haitz honek iparraldetik hegoalderako pasua du, eta beste aldean kokaturik dagoen La Hoya de Lalezeko bailarak duen urari irteera ematen dio. Kobazuloak berak eta bere inguruneak naturaz eta aisialdeaz osatzeko aukera ederra ematen du. Araia kirolerako oso ondo hornituta ere badago. Arrazpiko polikiroldegia, Alipendi futbol zelaia, Iturbero eta Olazar frontoiak, udaleko igerilekuak eta beste instalazioak sarritan kirol elkarte ezberdinek erabiltzen dituzte eta inguruetako topagune garrantzitsu izaten dira leku hauek. Ekitaldi kulturaletarako ere baditu eraikuntza proposak. Andra Mari Zinema, udaleko liburutegia duen kulturetxe, musika eta dantza eskola, erakusketa eta hitzalditarako aretoek osatzen dute elkarte kulturaletarako oinarrizko azpiegitura. Udan egiten den umore antzerki jaialdia da ekitaldi kulturalen artean ezagunetakoa. 2025. urtean egindako Boto de San Millán deritzon agirian, Zalduondoko izen agertzen da 2 burdin esiren zerga ematera derrigortutako 20 bizilagunen herriska. B erdiaroan, 1322. urtean, Aguraingo iriskak Arriagako kofradiaren aurka bultzatutako auziari zegokion epaia Alfonso Bigarrenak eman zuenean, iriska honek konkistatutako 30 herriska eskatu eta Zalduondo barne hauetako 15 eman zizkion. Beraz, garai hartan beste herriska batzuekin batera, Aguraingo iriska horren parte izan zen. Geroago, 1382. urtean, Juan Lehenak Pedro López de Ayala kantzelari ospetsuari eman zion, eta horrela, Ayala Jaurerriko iriska bilakatu zen. Ondoren ezkonsari moduan Gebaratarrena, eta gero, joan zen mendera arte, bere Jaurerrira mantendu zuten Oñatiko konteena izatera pasaz. Iriska honek, Lazarragen leinuaren, Gebaratarrei lotutako familia ganboinarraren eragin handia ere izan zuen. Alduondo, Santiagora pelegrinazioan joaten ziren guztiek ezagutu zuten tokia izan zen. Erromes hauek, iriskatik hurbil dauden haitzetan eraigitako San Adriango gotorlekua eta tunela zeharkatuz, Gipuzkoatik Lautadaraino heltzen ziren. Bere izena, Saldodon, bere paisaia ederra, bere baserriaren segurtasuna eta bere bizilagunen abegikortasuna, Erromes gorenen bidai liburu ugaritan eta Erromes kantuetan isladaturik topa dezakegu. Herrira sartzean, bere aberastasunak eta hain ondo zainduta dituen leku publikoak aipagarriak dira benetan. 2 parke eta hainbat lorategi ditu. Hauetako batean, iturri argitsu bat dago, baita tapatutako bolatoki eta frontoi bat ere. Horretaz gain, beste eraikuntza publiko batzuk ere baditu, udaletxea, korta edo aziesia, beste erlijioso batzuk, San Julian eta Santa Lucia baselizak eta herriko 4 sarreretan kokatuta dauden 4 gurutzeak, eta baita bere zubi erromatarra ere. Euskal toponimo guztiak biltzen dituen plano bat egin izateak, eta lekuan bertan izen hauek berreskuratzeko ahaleginak zein artxibotan egindako lanak
zaldundutarrek beraiena den guztirako duten maitasun eta ardura erakusten du. Azpimarratzekoa da oroar gaur egungo errepideko bi aldeetara eta San Adriango aintzinako bidean dauden etxeen itxura ederra. Guztien artean, bere aurrealdeko armarria dituen gerlariak direla eta gizonen etxea izena ere hartzen duen Lazarragen jauregia nabarmentzen da. Eraikuntza ederrau 16. mendekoa da eta bere barnean harrizko lau zutabe joniar dituen patio dotore bat, baranda artistikoa duen eskailera zoragarria eta hegoaldean maskor, lore eta rodelak landuta dituzten kapitel ederreko 5 zutabez osatutako lau arkuko galeria topa dezakegu. Gaur egun, eskualdeko museo etnografikoa bertan kokatzen da. Bere ondoan eta garai berekoa, berpizkunde garaiko zutabeek eusten duten atari eta egutera dituen larrea baserri interesgarria dugu. Inguruetan, Aistrako aintzinako parrokia izan zen Santa Basilisa, San Julian, Santa Lucia eta San Blas ermitek oraindik ere zutik diraute. Santa Basilisa, 11. mendeko Arabako eliza zaharrenetakoa da, eta bertan, absidean dagoen leihoak duen ferra arkua eta teilategala eusten duten osagai erromanikoak ikus ditzakegu. Zalduondok bere patroi festak ekainaren 2. igandean ospatzen ditu, baina hala ere, herria famatu da Markitosen pasio, paluzketa, epaiketa eta erreketak erakustetuten balio etnologikoko bere iauterien ospakizunengatik. Gure lagun maitagarri hau, herria dituen gaitz guztien erruduntzat hartzen da, eta bere zigorrak arrazo guztiak usatuko ditu. Bere pasioan gure personaia ospetsu hau, Aiton Amona, Ijitu eta Artz, Ardiziripotx eta Euskal Herriko nekazal iauterietako ohiko beste personaiek laguntzen dute. Zeledonek bere ohorez ospatutako festa ere izaten du herri honetan. Zeledon, Gasteizko jaietako lehenengo eguneko personaia nagusia izaten da, eta laborari arabarra irudikatzen du. Ona, xaloa, langilea, baina baita edari, olgeta eta jokuen lagun ere. Laborari eredu azken batean. Bere izena, joan zementean, Zalduondon jaiotako Zeledonio altzolatik datorkio. Festa hau, Gasteizko Andramari Zuriaren festen aurreko igandean ospatzen da, eta bertan, pertsonaia honen monumentuan dagoen iturriak ura isuri ordez, Arabar Errioxako ardo gozoa isurtzen du.